Hau da 2017ko Gimnasia Rimikako jaialdixe. Benjami taldea, Aledi taldea, Infanti taldea, Kadete taldea, Juvenil taldea, Senior taldea, eta Ipurua taldetik Sara Arangure. Orain, Oian Ura, Gipuzkoako txapeldun ordea. Prest, Conjunto Infantil Team.
Oral, conjunto infantil B, Gipuzkoako txapelduna. Prest, Paula Espinosa. Oral, Paula Espinosa, Gipuzkoako txapelduna. Prest, conjunto infantil Floreaga.
Oral, conjunto Benjamín Floreaga. Prest, María Santito. Oral, María Santito, Euskadiko txapelduna. Prest, Leire Elorza. Oral, Leire Elorza, Gipuzkoako txapelketan, laugarren postuan sailkatua. Prest, konjunto Alevín.
Alegre. 3, Piumel Suárez. Oral, Piumel Suárez, Gipuzkoako txapelketan seigarren postuan sailkatua. 3, Oian Uran. Oral, Oian Uran, Gipuzkoako txapelduna. 3, Conjunto Alegre Floreaga.
Oral conjunto alegre floreada. Prest, Maili Villaray. Oral, Maili Villaray, Gipuzkoako txapeldunordea. Prest, Aitana Sánchez.
Oran, Aitana Sánchez, Gipuzkoako txapeldunordea. Prest, Conjunto Benjamín Xavier Mundibe. Oran, Conjunto Benjamín Xavier Mundibe. Prest, María Santito. Oran, María Santito, Gipuzkoako txapelketan hirugarren postuak sailkatua. Prest, Ainisa Azpiazu.
Orain, Ainitza Azpiazu. Prest, psikomotrizitate taldea. Orain, psikomotrizitate taldea. Prest, Garazi Uraieta.
Orain, Garazi Uraieta, Gipuzkoako txapelketan laugarren postuan sailkatua. Prest, Maria Juanizo. Orain, Maria Juanizo, Prest, Conjunto Infantil bat. Orain, Conjunto Infantil bat, Gipuzkoako txapelketan seigarren postuan sailkatuak. Prest, Amaia Zurrupe.
Orain Amaia Zulupe, prest Leire Beltza. Orain Leire Elorza, prest Prebenjamin taldea. Orain Prebenjamin taldea, prest Laura Alberdi. Up with it, girl. Rock with it, girl. Swallow it, girl. With a bang bang. Come on, turn the radio on.
Orain, Aitana Sánchez Gipuzkoako txapelduna. Prest, conjunto juvenil. Orain, juvenil taldea Euskadiko txapelketan 3. postuan sailkatuak. Prest, Mirai Iturbe.
Irari Iturbe, Gipuzkoako txapelketan laugarren postuan sailkatua. Prest, Ainara Azpiazu. Orain, Ainara Azpiazu. Prest, Benjaminen koreografia. Orain, Benjaminen koreografia. Prest, Ainara Azpiazu.
Orain, Ainisa Azpiazu, Gipuzkoako txapelketan laugarren postuan sailkatua. Prest, alen eta infantilen koreografia. Orain, alen eta infantilen koreografia. Prest, Sara Langune. Shakespeare.
Orain, Sara Langure, prest, karete, juvenik eta senioren koreografia. Orain, karete, juvenik eta senioren koreografia. You
Gimnasta prest desfilerako. Diplomas a las niñas de las categorías pre-benjamín. Jarraian diploma banaketa egingo diegu aurrekoen taldeari. Maria Vegas, Ale Azas, África Peña, Mare Miris, Leire García, Nora Lozena, Mare Igarria, June Igarria, Naya Ibáñez, Noa Arangarri, Iraio Uranga, Naroa Epelde, Maialen Oyarzábal, Yanire Campos, Eine Salegui, Ayara Arriaga, Maite Rodríguez, Paula Arrebeña, June Tena, Jone Arzuaga, Yanire Muñoz, Enara Echani, Mara Tambo, Paula Huertos, Nicole Soraluce, Ayora Larrañaga, Ane Peña, Libe Martija, eta bueno, ahora